Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur monomioen eta polinomioen arteko zatiketak ikusiko ditugu. Ikusten dugunez, gaur monomioen eta polinomioen arteko zatiketak emango ditugu. Eta hasteko monomioekin hasiko gara. Monomioen arteko zatiketak egin ahal izateko, monomioen arteko maila diferentzia izan alda goiko zenbakiaren maila altuago izatea edo berdin. Hau da, kasu honetan, n handiago edo berdin m izan behar dela. Kasu honetan, isaren berretzaileaz hitz eginez. Eta monomioen arteko zatiketa egiteko erreza da. Lehenik eta behin, A eta B, kasu honetan, zenbakiak direla haien arteko zatiketa egiten dugu, eta gero, isaren mailen arteko kenketa egiten da. Hau da, berreketen arteko zatiketa bat egingo bagenu bezala. Adibide bat jarriko dugu. Adibidez, 10 isa berlau, zati, 5 isa berbi egingo dugu. Kasu honetan, prozedimendu berdina egingo du. Kasu honetan, goiko berretzailea bekoa baino handiagoa da. Orduan, bi zenbakien arteko zatiketa egingo dugu, 10 zati 5, 2. Eta berretzaileen arteko kenketa egingo dugu, 4 2. Orduan, 2 isa berbi izango zen monomio hauen zatiketaren emaitza. Orain, polinomioarekin hasiko gara. Polinomio bat gogoratu, monomio ezberdinez osatuta dagoela, beraz pixka bat zailagoa da, baina ez da zaila. Polinomioen arteko zatiketak, zatiketa arrun baten modura, hondarra eta zatidura bat izango dugu. Ikusiko dugu nola egiten diren. Kasu honetan ikusten dugu, daukagula 6 isa berlau, gehi 8 isa berbi, gehi 7 isa, gehi berrogei. Hori px polinomioa da, eta isa x polinomioa, 2 isa berbi, ken lau isa, gehi 5. Orduan, egingo duguna lehenengo eta behin, zatiketa moduan kokatu. Horretarako, faltatzen diren terminoak bebai kokatuko ditugu. Kasu honetan, ikusten dugunez, isa berlautik isa berbira pasatzen dugu. Eta hemen, falta zaigun elementua, isa berirua da. Hori bebai kokatuko dugu, naiz eta ez existitu. Orduan, egiten duguna da, 6 isa berlau. Gero esan dugu, isa beriru maila doala. Beraz, ez daukagunez, jarriko dugu, baina 0 batekin. Hau da, 0 isa beriru. Eta beste guztiak kokatuko ditugu. Gehi 8 isa berbi, gehi 7 isa, gehi berrogei. Eta zatiketa arrunt baten modura, zatiketa zeinua jarriko dugu, eta gure polinomioa jarriko dugu. 2 isa berbi, ken lau isa, gehi 5. Orduan, zatiketa honekin hasteko, pentsatu behar dugu, terminoz termino, kentzen joan behar dugula. Horretarako, zatiketaren lehenengo monomioa eta zatitzailearen lehenengo monomioak erlazionatu behar ditugu. Horretarako, terminoa ulortzeko, egiten dudana da hemendik atera, eta egiten dut haien arteko zatiketa. Hau da, monomioen arteko zatiketa izango balera bezala. Orduan jartzen dut 6 isa berlau, zati 2 isa berbi. Eta honen emaitza, 6 zati 2, 3. Eta berretzaileen hauen arteko kenketa, 4 2. 3 isa berbi. Orduan, gure zatiduran, lehenengo elementua, 3 isa berbi izango da. Ikusiko dugu. 3 isa berbi. Behin lortuta, zer egingo dugu? Polinomio honen elementu guztiak biderkatuko ditugu zatiduraren elementu honegatik. Orduan, berriro egingo dugu, hemen egin dugun kontrakoa, hemen egingo dugu. Hau da, 3 bider bi 6, eta isa berbi bider isa berbi, isa berlau.
Eta zenbaki berdina lortuko dugu, orain ikusiko dugu zertako. Eta beste elementuekin berdin egiten dugu. 3 bider minus lau, minus 12, eta isa berbi bider isa ber 3. Eta hurrengoarekin, 3 bider bost, 15, eta isa berbi, eta elementu honek ez dauka isarik, beraz, isa berbi. Vale. Orain, behin hau lortu duguna, egin behar duguna da, polinomio hau honi kendu. Orduan, kenketa ikurra jartzen dugu, eta kenketa egiten dugu. Zer lortzen dugu egiten badugu? Hasierako terminoa kentzea eta simplifikatzea. Orduan, azkenean, geratzen zaigun kenketaren ondarra polinomio honen maila baino txikiagoa badu, benetako ondarra dela esan nahi du, ikusiko dugu. Lehenengo kenketa egiten dugu, 6 isa ber lau ken 6 isa ber lau, joaten da terminoa. Orain, 0 isa ber 3 ken minus 12 ber 3, minus eta minus plus, beraz, 12 isa ber 3. Orain, 8 isa ber bi ken 15 isa ber bi, kasu honetan, geratuko zaigu, minus 7 isa ber bi. Orain, zer egiten dugu? Konprobatzen dugu. Honen maila baino altuagoa da? Bai, orduan jarraituko dut berdin egiten. Beste termino bat lortu behar dut. Vale, berdina. Nire adierazpenaren lehenengo terminoa, zatitzailearen lehenengo terminoa egingo dugu. Kasu honetan, 12 isa ber 3, zati bi isa ber bi. 12 zati bi, 6. Eta berritzaile hauen kenketa egiten badugu, 3 ken bi, geratuko zaizugu, isa, 6 isa. Vale, orduan, hemen kokatu dugu. Kasu honetan, bi terminoak positiboak direnez, positiboa jarriko dugu. 6 isa. Orain, lehen egin duguna, berdin egiten dugu. 6 isa terminoa, polinomio honi biderkatzen diogu. 6 bider bi, 12, eta isa bider isa ber bi, isa ber 3. 6 isa bider, 6 bider minus lau, izango da, minus hogeita lau. Eta isa bider isa ber bi. Eta 6 isa bider bost, izango da, hogeita hamar isa. Eta lehen egin dugun berdina. Termino hauek kentzeko, kenketa egingo dugu. 12 isa ber 3 ken 12 isa ber 3, 0. Kanpora. 7 isa ber bi, minus 7 isa ber bi, ken minus hogeita lau isa ber bi, minus eta minus plus, kasu honetan, batuketa egiten diogu, minus 7 gehi hogeita lau, izango dugu, 17 isa ber bi. Eta, kasu honetan, hemen ez daukagu terminorik, baina hemen daukagu gure isa terminoa. Orduan, hau honekin erlazionatu aldugu. 7 isa ken hogeita hamar isa, izango dugu minus hogeita 3 isa. Vale. Honen maila baino txikiagoa da? Ez, maila berdinekoa dira. Beraz, jarraituko dugu. Beste termino bat erabili beharko dugu. Beste termino bat. Orain, zer egin behar dugu? Termino hau, lehen terminoa, eta terminonen lehen terminoa erlazionatuko ditugu. Berriro egingo dugu berdina. Kasu honetan, 17 isa ber bi, zati bi isa ber bi. Polinomiekin gertatzen den gauza bat da, ez ditugula erabiltzen zenbaki hamartarrak termino, x-ekin kokatzeko. Beraz, egingo kasu honetan gertatzen dena, 17 zati bi ez da zehatza, eta koma dauka. Beraz, egingo duguna da zatiki moduan kontserbatu. Kasu honetan, 17 zati bi, utziko dugu, 17 zati bi. Baina, berretzaileen arteko kenketa egin aldugu. Beraz, bi ken bi, 0. Ez dugu izarik. Beraz, hau izango litzateke gure terminoa. Positiboa denez, positiboa jarriko dugu. 17 zati bi. Orain, zer egin behar dugu? Berdina. Termino hau,
honegatik biderkatu, eta hemen kokatu, eta gero berriro kenketa egin. 17 zati bi bider bi, esango da, 17. Eta hemen ez daukagu izarik, bider isa berbi, isa berbi. Urrengoa, 17 bider lau zati bi, kasu honetan lau zati bi, bi bider 17, 34. Eta negatiboa denez, negatibo. 34, isa. Hemen ez daukagu isarik, baina hemen bai. Eta azkenik, biderkatura egingo dugu. Kasu honetan, bost bider 17, 85 da, eta zati bi. Kasu honetan, positibo eta positibo, positibo. 85, zati bi. Orain, zer egingo dugu? Berdina, kenketa egin. Zertarako terminago kentzeko. 17 isa berbi, ken 17 isa berbi, joango zaigu, eta urrengoekin jarraituko dugu. Minus 23 isa, ken minus 34 isa, minus eta minus plus, orduan 23 gehi 34, 11 isa, eta berrogei, ken 85 zati bi, egingo dugu. Kasu honetan, kalkulagailua erabiltzen badugu, lortuko dugun emaitza izango da, 5 zati bi. Orain, zer gertatzen da? Fijatzen gara, hemen lortzen dugun polinomioaren maila bat da, eta zatitzen dagoen polinomioaren maila bi da. Orduan, ze punturaino iritsi gara, polinomioen maila honen baino basuagoa da. Beraz, ezin dugu jarraitu zatitzen. Orduan, esaten diogu honi ondarra dela, h isa, esaten diogu, eta lortu dugun polinomio honi deitzen diogu zatidura. Z isa izendatzen dena. Eta horrela egiten dira polinomioen arteko zatiketak. Hau izan da guztia, gogoratu webgunean eta YouTube kanalean jarraitu jakindun. Sare sozialetan eta web horretan. Eso, me he liado, vale. Bueno, eta hau izan da guztia, gogoratu sare sozialetan eta web horrian jarraitu jakindun.